Gaurko dinamikan, bi talde desberdinetan banatu gaituzte, eta talde bakoitzak galdera bati erantzun beharra izan dugu. Dinamikan azkenean eskatzen zaigu, bai diputazioari begira, bai gure erakundeko lehendakari edo zuzendari begira, nola esplizitatuko genuke, nola ikustaraziko genuke guk egiten dugun lana. Ariketa hori aurrera emateko, bideo bat grabatuko dugula esan digute. Gure taldean zehazki metafora bat erabili dugu. Metafora horretan lorategia eta lorazaina jarri dugu metaforan. Lorazaina gu izango ginateke, agentzitako teknikariak edo fasilitadoreak. Eta kasu hortan, fase ezberdinak, esketxe ezberdinak marraztu ditugu. Hor azkenean ematen den mezua da, hasiera batean egun dauzkagun erreminta eta baliabideekin lanketak egiten ditugula, testu inguruak ezagutu eta gainera sortu egiten ditugula, baina askotan eskualdera mugatzen gea eta beste saltu bat eman behar dugu, eta horretan diputazioaren laguntza eta mezua garbia da, eta da beraiek gurekin batera lan egiten badute azkenean gure eskualdea ezberdinen artean baliabideak elkarraldatzeaz gain, azkenean horrekin egingo dugu lurralde bat eta amankomunean lanketa bat. Gure kasuan lehendabiziko taldeak erantzun behar genuna zen, diputazioko norbaiti nola adierazi guk egiten dugun lana, nola ipini balorean guk egiten dugun lana. Egin dugun saiakera izan da nola irudikatu dezakegun, buruan genituen hainbat kontzeptu. Baina beti ere kontutan aukita lehendabizi, mezu hau da, zein da gure helburua, garapen agentzien helburua. Eta hor, bat egon gara eta garbi ikusi dugu gure papera nola bai dela Gipuzkoa bertebratzea, bai? Eta orduan, irudikapena zugaitz baten bitartez ikusi dugu izango dela garbiena. Zugaitz horren sustarrean izango nuke gaudela garapen agentzia bakoitza. Bakoitza bere berezitasunekin, bakoitza ditu bere pekuliaritatean dela izango nuke. Baina bai egia da baditugula denok amankomunean ditugu berezitasunak. Eta horiek ditugu nolabait zuhaitz horren tronkoan. Eta izango litzateke guk ditugun, garapen agentzia ditugun baloreak. Eta nolabait guzti horietatik, balore horietatik ateratzen dira adarrak. Eta adarrak izango lirateke enpresekin edo beste eragile batzuekin lantzen ditugun proiektuak, bai? Eta nolabait izango nuke bideo horretan, irudikatze horretatik aparte, jasoko genituzke testigantza desberdinak, eragile desberdinekin landu ditugun proiektuna. Eta nolabait izango nuke guzti horiek azken batean emango dutela frutua. Eta frutua izango da lortuko dugula bai gure eskualdeak eta bai Gipuzkoa azken batean nolabait izatea jasangarria, bizi maila konkretu batekin. Eta azkenean garrantzitsua iruditu zaigu goizeko lehendabiziko orduan, Pablok eman dizkigun kontzeptu ezberdinen artean, bat aipatu du eta nolabait fasilitadorean lan hori bizibilizatu egin behar dugula. Bideo horren bukaeran argazki bat egotea, nun fasilitadore guztiak, Gipuzkoako fasilitadore guztiak agertuko garen. Eta pixkatu izango litzateke bideoaren azkeneko sekuentzia. Beste galderaren aurrean edo beste galderaren erantzuna ere beste metafora batekin erantzun dugu, eta da nolabait hor hasieran kaskadantzerako zerbait bururatzen zitzaigun, hau da azkenean lehendakaritzatik zuzendaritzara eta teknikari mailan egon ditekeen konexio edo komunikazioan bide horretan gauza asko galtzen dira, eta lehendakaritzara iristerako agian mezua horrelakoa alima da edo egiten denaren herena iristen bada, horrek izango duen inpaktu ere horrelakoa izango da, eta egiteken inpaktua ere gutxi edo zero izatea. Hortaz ikusten genuen interesgarria dela fluxu horretan komunikazio zuzena izatea, eta nola lehendakaritzatik, teknikari lehendakaritza bide horretan komunikazioa zuzena izatea, eta hor guk errotantzerako zerbait marrazten genuen, eta errota horren azkenean bihotzean dagoena da etengabean dagoen, hau da, ez da goitik bera datorren komunikazio bat edo beratik gora baizik, etengabean elkar lanean ari den prozesu bizi bat da, beti ere input eta
informazio berriak barneratzen, ze eskualdea bizia da eta eskualdez gaindiko informazioa ekarri behar dugu bizirik mantentzeko eta nolabait eskualdea posizionatzeko, baina oso garrantzitsua iruditzen zitzaigun prozesu horretan eragile guztiak zuzenean jakitun izatea. Horrek azkenean eragin inpaktu gehiago izan dezakelako eta era berean politika, mezua azken batean zen ahalbidetzen bagaituzte politika ere egingo dugu. Gaur Pablo izan dugu beste eragin artean eta nik uste dut dinamikak oso ondo erreflejatu dula, oso ondo islatu du nolabait berak adierazi edo jaso dugun mezua, mezua azkenean argi izan da eta da fasilitadoren rola eta fasilitadorek ze puntutaraino balio erantzi hori gaineratu beharko lioke orain arte ezagutu den teknikari horri,